Igande eguerdian Asteasuko Bulano zelaian jokatu zen Gipuzkoako Sega txapelketa. Ordu beteko lana egin ondoren, Jesus Mario Ormaetxea Urkik lortu zuen txapela. 3.628 kilo belar moztu zituen. Bigarren postua Julen Gabirondok lortu zuen, 3.588 kilo moztuta. Hirugarren postuan Iban Pardo sailkatu zen, 3.584 kilo moztu zituen honek. Finalean belar gutxien moztu zuena Jokin Etxeberria izan zen, 3.686 kilo terdi ebakiz zituen honek. Gaur hementzan finala lau segalariekin, final hartan sailkatu ziranak, Tamasarra, Etxeberria, bestea Urki Orendaingoa, Pardo Zestuarra eta Julen Gabirondo Urnietakoa. Lehen urteko txapelduna, Julen Gabirondo, kanporaketan ordu erdi izaten duten bezala, hemen ordu beteko saio izaten dute, eta saia ez da izaten, hemen izaten dira zenek kilo gehiago ebaki. Segalari bakoitzak 10 laguneko talde bat ekartzen du, eta arek danan artean pisuak eta sortaka pisatzen dituzte. Txapelketan ustez zoragarri jundala, lau segalariak erakutsi dute lana ikeragarri dute, gehatu gabeatu dira, nik uste oso ondo prestatutako lau segalari etorri dirala, hegoaldia berriz lagundu diut tope, eta lekua berriz zoragarria, eta zer gehiago eskatu. Atzetik naiz lehen guztien, eta enun pentsatzen aurreneko puestua, baina banakin azpiti haitu naizela, belarra ebakitzen, eta hola tokatu behintzat. Lehen horrei hola ibilitan atzetik eta gero aurrena irabaztea, eta orduan poza hundie. Bastante gorra azkeneako, atzetik ibili naiz, ikusten ditun bestek aldeiten naiziela, eta enauken usteek, azpiti banakin hain nitzela, baina, zesango zu, azkenen sufrituta, holako pozakin, ordan betaren hona, txapelara matea. Bastante gorra, eskerri leheno jarrita gauden, ordu beteko zerdakin baki hunda sufritzen da, orduan bastante gorra gaurkoa. Dena ikusitu ondo, denak etortzei hemen txapelan bila, bakarra izatea, eta gaur nahi tokatu ze, eta burungo baten beste matei tokatzen zeio. Nun pentsatzen aurreneko puestokin, pentsatzen nun bigarren indare guztu neola, gaurko dozeakin, baina askotan azpiti ebaki eta atzetik gute, holako sari ekartzeo.